Aste honetan larun batean Antsoaingo kanpoan pintatzeko bigarren haur pintura txapelketa ospatuko da eta lehen aipatu den bezala horri buruz aritzeko Unai Pascual eta Itxaso Errazkin ditugu hemen. Ongi etorriak. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Bai. Konta iguzue zertan datza? Hemen ekartzen dugun proposta, Antsoaingo auzoaren egin behar den proposta artistiko bat da. Gaude, enpresa batzuk hemen sartu garela, pizka bat artistiko eremutik etortzen garela, nik liburuko argitaletxe batetik etortzen naiz. Itxaso Cuervo Blanco pedagogi tailerrak eta ematen duen eremu dauka. Eta nahi duguna, nolabait artistiko behar, umeek edo gazteek behar duten artistiko espezie hori nolabait bideratu, ez? Kasu honetan, nahi duguna da, auzoan, hiria, artea eta nolabait guzti hori erlazionatu, ez? Nolabait, pizka bat, gaur egungo eta eguneroko bizitza pasatzen dituen behar horiek psikologiko eta pedagogiki ateratzeko, ez? Eta nolabait, kasu honetan, Itxaso aukeratu du hiria eta Antsoain auzo bezala hori lortzeko, ez? Nori dago zuzenduta txapelketa? Ume eta gaztei zuzenduta dago, gehien bat 6-12 urtei begira. Jarri dugu, databia jarri ditugu pizka bat espresio hori lortzeko, 6 urtetik lehen hezkuntzan daude eta lehen hezkuntzako ikasleak dira gehien bat. Eta, ez bakarrik Antsoaingo jendearentzako, baiti Iruña edo Iruñozoko gaztei zuzenduta egongo zen bai. Eta zeintzuk izango ziren helburu nagusiak txapelketarena? Helburu nagusiak, bi helburu daude, ez? Bat, psikologiko pertsonala, hau da, umei gaztei aktibitate bat, aktibitate artistiko bat ematea, hau da, normalean, dauzkagu dagoen ofertak. Eskaintza, bai? Bai, eskaintza oso murriztua da, gehienak jokatzeko parkeak eta psikomozitatea eta horrelako gauzak ematen dira, baina artistikoak umentzako oso gutxi, ez? Dauzkagu museoak eta baina beti helduentzako, ez? Honekin, duguna, pizka bat gazteoi aukera edo positate bat emotea, gaztetxetan edo ematen den bezala, ez? Aukera bat pizka artistikoa, zinea edo beste espresio artistikoak lantzeko, aukera bat eman, aukera berri bat ematean. Kasu honetan, hiriarekin erlazionatua. Beti dauzkagu hiriko artista, grafiteroak eta ikusten dutu, baina hemen Itxaso eta beste espresio artistiko batzuk ikusten ditugu, ez? Eskulturak edo mobiliari urbano hori aldatzen dela, edo, justu atzo ailatu zen Suizan, egin duten froga bat paso de peatonesekin, egin dutela efektu optiko bat, ez? Bizka bat, marrazkiekin lortu dute nolabait hori 3D batean egotea, ez? Orduan, nola jokatzen dute artistak eta ze funtzioak izan ditzazkete hirian, ez? Erlazio hori lortzeko, ez? Eta, proiektu honen ideia hori da, ez? Gazteek hirien zehar egotea eta artistiko begirada hori nolabait lantzea, mugitzea, ez? Gutxi dagoela, bagaude, baina beste batzuk, ez? Hori eta posibilitate hori ematea, ez? Eta nolakoa da antolakuntza prozesua, guzti hau antolatzea? Ze hori bi eremu ezberdinetan zaudete? Bai. Berak egiten duena, nolabait, Itxasoak egiten duena da pizka bat instituzioekin, Antsoaingo udaletxea, ikastetxearekin, nolabait mugitzea. Nire kasuan patrozinadoreak eta material izateko, irabazleei zerbait emateko, azkenean deno hori ematen dugu zerbait, pizka bat material guzti osatzeko, eta nik argitaletxe aldetik produktuak eta gauzak lortzeko gaitasuna daukat, eta hori izan da nire egiteko lana, eta berak gehien bat instituzioekin eta azken finean beti lortu behar delako oreka bat pribatua eta publikoen artean, ez? Zerbait lortzeko. Horretan mugitu gara biok.
Zenbat pertsona daude proiektu honen atzean? Proiektuaren zuzendari itxaso da, eta gero badaude proiektu honetan konkretu igual 10-12 instituzio sartuta, alde batik udaletxea eta eskolak, eta gero beste liburu dendak, arte dendak, eta gero pasatuko zerrenda bat, pero mugitu gara horrelako esparruta eremu batean, artistiko, literatura, liburuak, espresio artistiko horietan, mugitu gara gehien bat, baina. Bueno, eta proiektu hau dago beste proiektu zabalago baten barne. Este proyecto está dentro de un proyecto más extenso que es el Cuervo Blanco, ¿no? Sí. Se podría decir que es un apéndice que ha surgido dentro de lo que es todo el proyecto. El Cuervo Blanco al final es un espacio donde, mi taller personal, ¿no? Donde yo genero ideas, investigo, experimento y desarrollo proyectos personales. También es un punto de encuentro entre artistas y profesionales y en este momento es también un espacio educativo independiente donde yo enseño mis saberes como educadora y como artista a través del aprendizaje de distintas disciplinas. Que, zu ere zure proiektua daukazu, non artean, ez? Denon artean, bai. Denon artean, barkatu. Eta hori, zuen artean ere azkenean amankomuneko proiektuak dituzue. Bai, ikuste, nire argitaratzea, zortzi damagu argitaratze honekin, hau eta gazte literatura eta, ilustratzaile eta artista eta idazleen, nahi genituen nolabait argitaletxe independente bat sortu, pizka bat bakoitzaren zera, merkatua batzutan ez ditu aukera ematen, eta guk, hartu ditugu aukera horiek emateko, orduan, nolabait denon artean argitaletxe bezala hartzen du artistak eta bere esparrua liburua da, edo bere formatoa erabiltzen dugun liburua da, bukatzen dugu liburu batean eta gero hori nolabait banatzen dugu. Itxasok egiten duena da, hartzen du espresio artistiko hori eta nolabait eskola edo ikasketa bezala ematen ditu eta hartzen duena da iria, gustatzen zaiona da iria hartzea bere formatu bezala, ez? Eta esan duguna ez bakarrik grafiti eta horrelak eta espresio asko, ez? Daudela eta Berlinen edo ez dakit ikusten dituzula nola egiten dituzten elementu oso politak, ez? Adiez beste gunean ikusi genuena Lurrean. Bai, lurrean dauden tapa, burdinezko tapak, ura eta dagoenan, artista bat hartzen duela, pintatzen ditu, hartzen du kamiseta bat, pegatzen du, irikitzen du, eta hor egiten ditu kamisetak. Plantilla bezala, baina erabiltzen ditu kaleko elementuak, ez? Hori gustatzen zaigu, elementu horiek erabiltzea, nola interakzio hori, ez? Eta, itxaso bere aletikan, Cuervo Blanco dagoen eremu pedagogiko batetik, eta nik nolabait artista helduak eta konsolidatu batzuekin, Elena, Juan Cruz Igerabide, edo horrelako jendeekin, liburuari buruan sortzen zaien keskak eta behar horiek nolabait bidatzeko, ez? Bi formatu ezberdinak dira, liburua eta iria, baina nolabait elkartzen dira. Ideia espresio artistikotik, pedagogia eta artea nolabait dauzkan bide guztiak erabiltzea, ez? Bat liburua izan daike, espresio artistikoa eta bestea artistiko urbano edo ditzen diren esparruiek, ez? Comentaba que utilizas elementos de la ciudad y tal, dentro del Cuervo Blanco para crear las obras, porque dentro del Cuervo Blanco, ¿qué otras actividades, qué más se hace? Aparte de este concurso, por ejemplo. Sí, pues mira, impartimos talleres dirigidos a todas las edades, con el fin de crecer como personas y salir de lo cotidiano fundamentalmente. Entonces, los talleres son de lunes a viernes y un poco lo que trabajamos, que te trataba de explicar era acercarnos a distintas disciplinas artísticas, ya sea desde trabajar el dibujo, la pintura y dentro de la pintura trabajar con otros materiales, ¿no? Sobre todo que ellos, acercarnos a ellos, que ellos tengan experiencias, pueden ser ceras, acuarelas, témperas, óleos acrílicos, pero también hay otras disciplinas artísticas que son interesantes.
serigrafía, tampografía, stencil, linografía, litografía, que ellos tengan experiencias, un etcétera, ¿no? Modelado. De lunes a viernes, intentar que sean grupos reducidos de 8 alumnos, con el fin de que la atención sea muy personalizada y poder trabajar proyectos individuales con ellos también. También tenemos preparados para los sábados algunos talleres en los que contamos con distintos artistas, como puede ser Xavier Latasa, Ania Nascosura, en los que trabajamos talleres por un lado, de collage, pero también de serigrafía. Bai, bueno, hori esan duena berak, ez? Bere tailerran, eta pesat, konkurtso honetan ikusi nahi dena, ez da bakarrik oliorekin lan egiten, ez? Ez da bakarrik betiko kuadroa erabiltzen, ez? Nahi duena da, teknika berriak, edo berriekin lan egitea, ez? Litografia, textil, hor, ja ez bakarrik olioa edo baizik eta hor dauden espresio guztiak, eta batzuten daude bizka bat nola estigmatizatuak edo, eta berak nahi duena da ez erabili dezakegu edozein teknika, kartoi bat erabili dezakegu edozein gauza. Ez, gure argitaletzean ilustratzaileek, erabiltzen dituen teknikak dira, benetan, pasada bat, ezagitzen dute denetarik. Zergain nire nahi Oliozolak ogi bat egiteko, erabili ditu kaleko ostoak eta pegatzen eta gero bapaten ikusten duzu hor, atzertzen dela ogi bat, ze pasada, ez? Eta nola, hartzen dute kaletik gauza bat, eta gero hori bihurtzen dute espresio artistiko batean. Txasok bere proiektuan hori egin nahi du, ez? Ez bakarrik gauza batean geratzea, baizik eta gaur egun, dauzkagun posibilitate artistiko guztiak erabiltzea, ez? Horretarako bere proiektu Cuervo Blanco egiten duena oso polita da horregatik, ez? Bizkate, umei dazkaten edo gazte dazkaten sensibilitasun hori hartzen duelako. Eta hori ona da. Eta gainera ateratzen ari da orain, berak dauka tituloa da Herreras Taller Creativo, eta Taller Creativo, Talleres Creativos, Es desarrollo creativo. Bai, desarrollo creativo natzen da. Bai, garatzeko. Bai, garatzeko teknika dira, ez? Ez bakarrik entretenimiento, desarrollo, garatzea, hori da, oso importantea da. Bai. Eta, gaur egungo teknika, ez daude pillo bat, benetan daudela, pillo bat. Eta, zuen egunerokotasuna, alde batetik zurea eta zuen artean ere lan egiten duzuenean, nolakoa da? Oso ezberdina. Ez que, nik kanpoan nago eta bera barruan. Bi eremu berdina daukagu, baina bera dago umeekin, eta nik egiten dudana da, liburuak egin gero umeak ikusteko. Beste formatoa da, klaseak, bera klaseak ematen ditu, eta nik aukeratutako bidea da liburu bat egin hor dagoen pedagogi eta ezagutza guztiak osartzea, gero guraso eta umeen arteko edo seme-alabeekin lantzeko edo ikastolan, eskolan, liburutegian, liburuan berezakegu ez, baina beste nolabait igual berea kolektiboagoa da eta nirea individualagoa edo beste esparru batean bat daude. Nire nahia beti hori izan da, nire nahia da ni nahiago dut, hau da, eta ulertzeko bi espresioak, ez nahiago dut kuadro bat baino egin 1000 kuadrotxo, 1000 liburu eta 1000 pertsona beretzean izatea. Eta berak egiten duena da, lantzea psikologikoki eta pedagogikoki umei pizkak gero espresio artistiko hori, lantzeko baina da psikologikoa, nirea nolabait da soziologikoagoa edo ez dakit nola zan, publikoagoa eta igual berea pribatua, izango zen igual ezberdintasuna. Eremu pribatu batean eta nik publiko batean mugitzen naizela, ez. Gero, elkartzen gara, bere artista da, bera ilustratzailea da, eta gero ipuin kontaketak egiten ditu, dauzkagu nolabait erratzen, gero hori joten dira, eremu horiek elkartzen dira normaiten, ez. Edo liburunda batean, edo normaiten, ez. Eta,
berak ematen dit batzutan referentzia batzuk, badauka liburua, dakit Frantzian, ez dakit zen, no seke, a ber, eta igual egiten dugu, eta alrebez, egiten dudanean liburu on bat izan dut. Itxaso, begira zen liburu egin dugu, tori, zugunekin lantzeko, ez, eta horren feedback hori sortzen da. Eta, bueno, momentuz, daukan zuengo txapelketa egina, eta gu, sponsor erabiltzen dugu, eta, zaiatuko gara gehiago egitea. Erakusketak egin nahi ditugu, adiez liburuetan agertzen diren ilustratzaileen erakusketak egin nahi ditugu, jendea ikusteko baita hor dagoela artistiko espresio bat atxetikan, eta horrelako pizkanaka joango gara lotzen gehiago, ez? Tokia, hiria, musea, edakit, ez? Baina, nonbait elkartuko gara seguro, eta momentu honetan Entzuainen elkartu gara, eta egin behar dira gauza hauek. Sí, preguntaba que cómo era vuestro trabajo del día a día, cada uno desde vuestro campo, pero que luego al mismo tiempo os juntáis, ¿no? Sí, yo procuro estar en contacto muchísimo con UNAI, sobre todo porque me parece importante el hecho de reciclarse, ¿no? Y de formarse. Entonces, me comunico bastante, hablamos sobre el tema de literatura, de libros a nivel pedagógico, educativo. Él me facilita muchos libros que para mí son muy interesantes y que procuro poner muchísimo en práctica en mi día a día con el trabajo con mis chavales. Sí, mucho que les cuenta el cuento también, eso de cuenta el cuento. Sí, también. Entonces, la verdad es que el vínculo que hemos creado, ¿no? Para mí es básico y ya te digo adibidez, igual oso teorikoa da, baina berak dauzkau bi referentzia teorikoak, ez? Bera, Francesco Tonucci, pedagogo artistikoa, eta nik adibidez Bruno Munari, bera beste italiara, Montessori eta daude lotuta dagoena, baina bera, argitaletxe munduan, orduan ziren, Montessori, Tonucci eta linea horretan zeuden pedagogoak, baina batzuk joan dira, espresio artistiko batzutik, Bruno Munari hartu zuen liburua, espresio bezala, eta nik adibidez Bruno Munariren zera horretan sartu naiz, bera Francisco Tonucci, baina gero, guzti horiek elkartzen ziren, nolabait hor zeuden, pedagogoak ziren, eta nolabait lotura teoriko hori baita lortu dugu, ez? Bakoitza hartzen hau, eta freskotasun, eta biago zungu. Gustatzen zaigu baita hor egotea, hori bai. Kalean. Badugu, bai. Ulertzeko dakit ulertuko den, pero hori. Bi pedagogo eta teorikoen artean dagoen erlazioa zuntezgarria da. Eta gaur egun ikastetxe guztietan erabiltzen diren pedagogoak dira Munari, Tonucci, Montessori, guzti hauek orain dira modan daudenak, ez? Eta nolabait sortu dira, honen inguruan, zera bat, proiektuak. Cuervo Blanco, den artean, eta azkenean hor dena da, hor murmuro hori dago kalean, gurasoek baita gaur egun daude esperauji gauzekin, liburuen garrantzitsua, oso garrantzitsua dela liburua gaurko gurasoetan, azkenean dena nolabait hor dagoen, gaur egun dagoen pentsakera bat da, ez? Eta pentsakera horiek, nolabait espezio desberdinetan mugitzen da, tailerrak, liburuak, horrela, ez? Eta hori, dena hor lotzen da, nolabait. Eta, ¿vosotros cómo empezasteis a trabajar juntos? Marrazkiekin. Itxekin dezaketu. Egia da, gertatu zen marrazki batzuekin. Berak erakutsi zidan, berak egindako marrazki batzuk bere alabarentzako. Alabarentzako zen eta baina hemen, hemen ikusten da tradizio bat, baina hau, zu, zer irakurtzen duzu? Begira, erakutsi dazu, eta hemen dikan, eta nolabait, ikusten duzu hor dagoela zera bat, ez, linea bat. Bakoitza bere espresio hartu du edo bere bidea hartu du, baina ikusten duzu daudela hor interes puntu batzuk, ez? Eta da pedagogia, artea, dena bateratu, eta gero hori nola sortu jendea hartzeko eta lortzeko, ez? Nola, teoria daukagu, baina gero ze itxura hartzen dut, ze forma, ez? Hartzen du gero erabiltzeko, erabilgarria izateko, ez bakarrik teorian erabiltzeko, ez? Eta hori da, aurkitu genuen puntua, ez? Nik aukeratu nuen liburuak egin, eta bera tailerrak, baina nolabait hori aurkitu genuen
Mankomunean. Bai, da hori, azkenean nik unibertsitatean adiez hori falta zen baita, ez? Adibidez, nik soziologia ikasi nuen unibertsitatean eta doktorado bat egin nuen argazkilaritza eta pedagogian arteko erlazioaz zein zen, orain dela 10 urte, ez egon, ez. Osea, unibertsitatean ez zen ematen hori. Ja hasi zen, orain uharten dauden talde, zuzendari taldea izan zen, unibertsitatean hasi zuten proiektu horiek artistiko, pedagogikoa lotzen, eta soziologian, zientzian ez zegoen. Eta nena, ezin dut argazki bat aurkeztu pizka bat, honetaz hitz egiteko, ezin da, datuak, eta bazegoen hor utxune bat, eta oraindik unibertsitatean eta eremu zientifiko horietan ez dela onartzen. Ez dago onartuta oraindik. Orduan, joan bazara beste pribatu. Orduan, zer egiten duzu? Argitaletxe bat, edo tailer, eta eremu intelektualan hori ez da jo gustatzen, ez da, eta hor dago bai, eta joaten zara adibidez ikastetxe batera, argazkilaritza ikasteko programaketa, ez dago. Eta zinea erakusteko, ez daukagu. Eta plastika, ez, inglesez. Bale. Ikusten duzu, ematen diotela, gelditzen dela batzutan utilitarismo edo behar, gelditzen dela hor eskin batean. Hobi bat bezala. Bai, hobi, edo, no zena, bai. Eta hobi bat da, karo, baina, baukagu oso interesgarriak eta berak itzazo gehien bat, lan hori da, ikastetxetan sartzea, ez? Espresio artistiko hau, klase bat bezala, berak, hauntxoniko ikastetxeekin egiten ari asko horretarako, hau sartu nahi dugu. Ni egiten ari naizena, pixkanaka baita unibertsitatean, irakaslei, horrelako zer egiten den liburuekin eta zertarako erakustea, lan horiek egiten ari gara, baina, karo, dena dago, utxune, eta, 2008tik aurrera, krisi garaiekin eta guzti horrekin, espresio artistikoa eta guzti horiek giritu dira, eta horren azkenan, eta gaina Nafarroa egiten, Nafarroa daukan karakteristika hori da, Nafarroan izan dugun historian gatik, artea egon da, oso... Baztertuta? Bai, argazkaritza asko, pinturan ez hainbat, baina bai pinturan bat olioa eta hor daude nolabait 5 edo 6, baina hortik ez da mugitu. Eta orduan, pribatuan da mugitu dena. Adibidez, dauzkagu liburu dena independiente, baina inon baino gehiago, estatu mailan inon baino gehiago. Eta sortu auzolan, katakrak, txundara, hori sortu dira, ez da sortu inon. Eta dauzkagu, pribatuetan, esperientzia eta oso interesgarriak. Jazar, bestea, eta Nafarroa lortu dakit ona edo txarra den, baina dirua edagon, ez digut inoiz ez da mugitu, espezio pribatu hauek sortu dira. Bai, baina hori, jendea mugitzen dela eta hor dagoela nahia hori, bai. Bai, eta hori uste dutela, gure komunitateen karakteristika bat, oso interesgarri, eta euskaraekin, ez dugu hitz egiten. Baina nahi duzu euskarazko argitaletxea daukana, eta, Nafarroan egiten dituzula, arazo batzuk, baina, bizkanaka, eta gaina, argitaletzen aldetik, Nafarroan daukagu Pamiela, Txalaparta, Igela, denon artean, lau argitaletxe, eta Euskal Herria daukagu 8. Erdia dago Nafarroan. Gertatzen ari dena oso interesgarria, eta itxazok egiten ari dena, bada, gu lotzeko, itxazok egiten ari dena da, artistak sortu, baina irakurleak eta sortu baita. Hori oso garbi ikusten dut, kritika edo mugitzen duzuenan burua, lortzen duzu galdetzea. Eta galdetzen bagozu, irakurtzen duzu, edo bidei bat hartzen duzu, edo joten zara, edo manifestazio batera joten zara, zergatik hau,
hori sortzen da. Bai, dena dauka Bai, lotura, bai. bai, nik uste dut baietz, dena dagoela hor lotuta, bai. Bueno, oso gai sakona da, baina hori momentuz, aste honetan, txapelketa daukagu, hor, antes se ha explicado que hay mucha gente detrás de eso, ¿no? Como patrocinadores o... Sí, por ejemplo, sobre eso, mucha gente, ¿no? Detrás. Sí, pues mira, por un lado está el ayuntamiento, ¿no? De Answine, pues que apoya este proyecto. Por otro lado estaría Carlos Almagro, que ha sido el diseñador del cartel y ganador por 2 años consecutivos del concurso de grafitis que organiza el Ayuntamiento de Pamplona, Civigraf. Y encima ha sido pues, un placer contar con él. Nos ha hecho un cartel chulísimo, bueno, y en principio del que me siento muy, muy orgullosa y una suerte, insisto, contar con él. Por otro lado también, como jurado, contamos con Marta Díez, que es concejala del Ayuntamiento de Answine, concejala de Cultura, perdón. También estaría, lo siento, Juan Carlos Martínez, que es técnico de Cultura del Ayuntamiento de Answine. Contamos, bueno, tenemos la enorme suerte de contar con la fuerte presencia de Javier Manzanos, que es experto en artes plásticas, y ya sería el 2.º año que volvemos a contar con él como jurado. También estaría Xavier Latasa, Pello Iglesias y Luis Irisarri, que son artistas urbanos de talla nacional. Y bueno, y estaría mi humilde presencia, ¿no? También dentro del jurado. Oso ondo, bai, eta gero bestaldetik patrocinador eta hori aurkituztezkegu Auzolan, Txundata liburu dendak, Berentxu eta, bueno, Antsoaingo denda batzu, Berentxu eta Ezkaba Papeleria, Irobe, Kanula, Kide, Murazpi, Ninot, bueno, baude hor, uste dut, 15 direla, lagundu dutela, hori, eta, bueno, behintzat, Antsoain, ez esateko iuneko, baizik eta auzo batek agertzen den aktibitate, uste dugu daukagula patrocinador eta sponsor oso ugariak, eta hori, ematen duzu indarra, ez? Jarraitzeko, ez? Bai. Horregatik, pozik. Y además, perdón, contamos también este año con la colaboración de DJ Budín. Sí, lo que queremos hacer es una propuesta de audición creativa, en principio, porque lo ideal es encima, ¿no? El objetivo es que los chavales que estén participando escuchen a través de la imaginación. Entonces, una propuesta también pedagógica interesante que este año intentamos pues, introducir y ver cuál es el resultado, ¿no? Bai, aurten hori, berria izango dena da musika egongo dela baita hor, DJ Budin, bizkat musika ekliptikoa eta egiten duena, ebitzen du oso estilo desberdinak eta, bueno, oso polita izango da eta alde horretarik, bai. Oso interesgarria eta oso polita ematen du, bai. Eta orduan birgogoratzeko izango da larun bat honetan, Antsoainen, eta apuntatzeko aukerarik alda oraindik. Bai. Bueno, badauzkagu, ez dago kopuru bat, beste urtean ez dut 30 egon zirela, 40-50 egon dira, perfecto, ikusiko du zenbat diren, baina bai, egin daiteke inskripzioa irailaren 30-an, 9-tik 12 dira. Egun berean. Bai, idaki, no sé, puesto de control del centro Idaki, barkatu, Idaki... Las instalaciones de Idaki. Bai, Idaki... Que está puesto de control, cuando entras hay un puesto de control. Bai, calle Mendikalen. Eta gero, bueno, gero da, bueno, dauden, aurkezten diren guztiekin, erakusketa bat egongo dela, urritik bitik 11-era, pero bueno, inskribitzeko eta web orrialde, udaltzeko web orrialdean. La web se puede ver las bases en www.answine.es, que es la página del ayuntamiento, ahí se pueden descargar las bases, ¿vale? Y pues eso. Vale. Oinarriak hor orduan. Bai, answine.es web orrialdean oinarria daude jaisteko eta apuntatzeko.
Oso ondo, zorte handia eta segurazki oso egun polita izango dela. Eta hurrengoa ere prestatzen, ez, hirugarrena? Bai, ja, eske bai, bukatzen duzunean ja zaude prestatzen hirugarrena, bai, da. Bueno, ikusiko dugu aber zenolako, baita gero guraldia, pero bueno, jarrera suposatzen dugu ona izango da eta jarraituko dela proiektuekin, bai. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko.